Egungo migrazio fenomenoaren funtsezko errealitatea argitzea ezinbestekoa da, bai fenomeno hori modu zuzen batean interpretatzeko, baita horri buruz har daitezkeen neurriak aztertzeko ere. Hala ere, komunikabideek, kultura industriak eta eragile politikoek, estrategia korporatiboari jarraiki, migrazio fenomenoa legez kanpoko immigrazioarekin nahastera eraman gaituzte, nahita. Hori guztia, errealitatearekin zerikusirik ez duen irudi faltsu baten inguruan osatuta dago, eta horrek, askotan, migrazioaren fenomenoari buruzko gaizki ulertuak eta aurreiritziak sortzen ditu, Europako Estatistikako Bulegoaren, Eurostat, datuak argiak dira. 2017 eta 2022 bitartean. Migrazio irregularra, Europar Batasunerantz joan den migrazioaren 4 eta 8 artean kokatu da honek argi erakusten du migrazio irregularra ez dela migrazioaren garrantzitsuenetako faktorea, eta, beraz, komunikabideen eta politikaren bidez indartzen den irudi alarmista hori ez dela benetakoa. Horren ordez, Europarantz doan migrazioaren fenomenoa, funtsean, biztanleria migratzailearen lan esplotazio masiboari erantzuten dio. Hori, sis. Mendearen hasieratik ondo ezagutzen den industria lurraldeetarako migrazio prozesuen antzeko testuinguru batean kokatzen da langile mugimenduak, oro har. Argi eta garbi identifikatu zuen enpresa handien helburu bikoitz baten emaitza gisa, batetik. Eskulan merke masiboaren antolaera, eta bestetik, gizarte liskar eta manipulazioaren bidezko kontrol soziala. Hori da, funtsean, migrazioaren inguruan gertatzen ari dena, eta horrek Europan gero eta handiagoak diren gizarte tentsioak eta desoreka politikoak eragiten ditu. Hala ere, hori ez da esan nahi migrazio irregularra ez dagoenik edo ez den arazo bat. Seguruenik, migrazio irregularrak kudeatu beharreko erronka propioak ditu, baina hori ez da izan behar iritzi publikoa sistematikoki engainatzeko tresna. Horrela, migrazio irregularra eta migrazio fenomenoaren errealitatean nahazteak, ez ditu lagunduko aurre egin beharreko arazoei benetako irtenbideak ematen. Munduan migrazioa ez da Mediterraneoaren bitartez iristen diren ontziak bakarrik, komunikabideek eta politikariek sinetzarazi nahi diguten bezala. Izan daiteke migrazioa elkartasunez edo inbaditzen gaituzten pertsona taldeekin identifikatzea. Baina egia da migrazioa, azken finean, lan esplotazio masiboa dela, eta horrek Europan sortzen ari den kaos sozial eta politikoaren erantzuleak ez direla migratzaileak berak. Aldiz, arduradun politikoak eta batez ere, interes korporatibo handiek daukate erantzukizun nagusia. Hori guztia, beren kontura artifizialki aberazten diren enpresariak, eta haien estrategia manipulatzaileak ahalbidetzen dituzten politikariek eskatzen dute. Hala, ezinezkoa da erronkei aurre egitea, haien errealitatearekin engainatzen uzten badiegu. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.